Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko Katedraren Zientziaren Historia. Hainbat mendez, malaria izan zen gaixotasunik beldurgarri eta suntsitzaileena. Antzinatasunetik jaso dira bere eraginei buruzko erregistroak. Pentsa, Homerok ere idatzi zuen bere inguruan. Erromatar inperioan, gaixotasun hark zingiren giro eskasarekin zerikusia zuen susmoa zeukaten. Eta etzebiltzan oso oker, zingira haietako eltxoak baitziren gaixotasunaren eroaleak. Haren izena italierako mal eta aria hitzekin osatuta dago, hau da, aire txarra. Malariarentzat ez zegoen sendagairik, ariketa 1625ean gizon honek Bernabeko jesuitak Kiton zerbait arraroa deskubritu zuen arte. Bertan, zuhaitz batzuk aurkitu zituen, eta indiarrak ikusi zituen haien enborren azalak txikitzen sukarrei aurre egiteko. Kinaren zuhaitza zen. Erremedio hau berehala zabaldu zen mundu osora, beti ere orden erlijioso honen eskutik, eta la egintzen ezaguna, jesuiten hautsa. Baina izen horrek ez zuen askorik iraun. Emakume honek, Francisca Enriquez de Rivera kondesak malaria hartu zuenean, kina zuhaitzaren enborrazale otua eman zioten. Berehala osatu zen eta erremedioari beste izen bat jarri zioten, kondesaren hautsak. Kinaren zuhaitza garai hartako ondasun preziatuenetako bat bihurtu zen. Nazio guztiek bereganatu nahi zuten, baina gutxik lortu zuten. 1820an azkenik Frantziako bi kimikarik malariaren sukarra arintzen zuen alkaloidea atera zuten enborrazaletik. Kinina. Haren aldeona zera zen, bizitza salbatuko zizula, txarrena berriz, zapore izugarri eskasa zeukala. Harik eta ingeles batzuei otu zitzaien arte, kinina uretan diluitu eta ginebra gehitzea. Horrela, oraindik erabiltzen den erremedio bat asmatu zuten gaur egun denok ezagutzen dugun izen bat daukana. Gin tonika. Egia esan gaur egun garai batean baino kinina gutxiago dauka, baina trukean pepino xerra bat jarriko dizute.